Kaixo, Andoni Larrañaga naiz, Bergarako Lanbroa Kultur Elkartekoa, eta ekainako 20an emango dugun hitzaldi afari bat iragartzera nator. Bere izenburua, Bergarako ikurrina, 1905, Bergarako bandera, 2025, iragana, oraina, geroa, hoxe da hitzaldiaren izenburua. Bergaran argazki zar bat ezagutzen zen, nire atzekaldian dagoena, Bergarako San Bartzelanetakoa, eta bertan ikurrin arraro batekin agertzen da, 40 bat lagun agertzen dira. Hortik hasita egin dugu ikerketatxo bat, eta hainbat ezagutza berri lortu ditugu ikurrin horri buruz. Lortu dugu noizko baden jakitzea, ziur esan dezakegu 1905 dela, eta baita bertan agertzen diren elementuen esanaiak. Fijatzen bazerate, 2 letra multzo dauzka, 5 izar beltzero ilun, gurutzia pizkat desplazauta, desberdina da. Eta honi buruz emango ditugu azalpen batzuk. Bide batez, eta ikusitza ikurrin hau noiz sortu zen, emango ditugu orduan sortzen, moldatzen ari ziren, eta gaur ikur nazionaltzat dauzkagun zazpiak bat armarria eta ikurrina eta bere aurrekariak ezagutuko ditugu, errepaso bat emango diegu, eta gero Bergarako bandera ere bai. Bertan agertzen direlako elementu batzuk, gorabera batzuk, interpretazio oker batzuk izan ditzakenak, eta hoietxei azalpen batzuk emango diegu. Eta hauxe da, ekainaren 20an emango dugun hitzaldi afariaren proposamena. Historian erdia astuta dauzkagun gai batzuk azaldu, eta ia gehitxu jakin jertetzen geran. Kontua da, zer dela eta 1903-5 urteetan, ondikan danera, ezien egongo Euskadin 1000, asko jota 2000 abertzale, Bergaran, agertzen da olako multzo bat, ber ikurrin propioarekin. Ondikan ikurrina finkatu gabe zegoenia. Zatek ikurrina hasiera batien, gaur egun ikurrin bezala ezagutzen duguna, berez, Sabino Aranak Bizkairako bakarrik pentsatu zuen, o proposatu zuen. Baina gero, bere bilakaera beste bat izan da, eta gaur guztiona da. Honen aurrekariak, hasten dira 19. mendearen 2. erdialdean, behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hainbat faktorek bat egin zuten, eta baldintza egokia sortu zituzten herritarren artean euskal kontzientzia bat orokortzeko. Lehenengoa da, 18. mendetik zetorren euskal sentimentu propio bat. Ez ahaztu, 1850an, Iparragirre Gernikako arbola konposatu zuela. 1850an ja ezaguna zen Gernikako arbola. Beste faktore bada, probintzia mailan zeuden administrazioek zeukaten sendotasuna. Eta hauen buruak, eliteak, zeuken euskal kontzientzia. Herrialdearen berezitasuna aldarrikatzeko erabili zuten kontzientzia. Beste faktore bada, lehen karlistaldiaren ostean, diputazioak bultzatutako sustapen politikak eduki zuen arrakasta, probintzian norabaitz babestuz. Eta beste faktore bat izango litzateke, Espainiak bultzatutako nazionalizazio o nazional proiektu horrek porrot egin zuela hemen gure artean. Eta hau hor zegoena, pizkat pilpilean, honik eitzen badiogu 19. mendeko 3. laurdenean egon ziren aldaketa itzelak, gehien bat Bizkaian, baina bai beste lurraldetan ere, honek azaltzen du, gero egongo diren inbeste aldaketa. Zeintzuk izan ziren faktore horiek, azken laurdeneko faktore horiek? Burdinaren esportazioaren hazkunde ikaragarria, Bizkaian. Bizkaiaren siderurgiak aro berri batera eman zuen lurraldea. Untzigintzarekin eta itsas komertzioarekin lotutako elkarteen hazkunde ikaragarria. Ez ahaztu, eta hemen ja gertuago, 2. karlistaldiaren aurretik Bergaran Algonera San Antonio eraikia zela, 1856an, eta Baiaran
Arrasate, Aretxabaleta, Oñatin, gero Unión Cerrajera izango zirenen aztarnak, aurreko tailerrak ero fabrikak ere, 1870 enmartxan zeudela. Bestalde batetik, finantza erakunde modernoen sortzea eta sendotzea, garraio azpiegitura berrien garatzea, inmigrazioak eragindako biztanleriaren askunde ikusgarritza. Bizkaixan, biztanleriak orokorrean 150 hasi zen oso urte gutxitan, eta Bilbon eta Ezkerraldean 150, bikoiztu eta gehiago ondiokan. Honekin batera, etorri ideologia berriak, sozialismoa, liberalismoa, baita gizarte mugimendu eta giza erakunde berriak agertu ziren, elkargo patronalak, sindikatuak, langilearen mugimenduak, ordurarteko gizartean nortasun krisi bat eragin zuten foruen abolizioak, guztiz bertan bera laga zituen, bigarren karlistaldian galerak. Euskal gizartearen imaginario komunitario tradizional osatzen zuten erreferente eta nortasun ezaugarriakin apurtzen zuten esparru soziokultural eta religiosoetan jarraibide berriak sortu ziren, euskararen atzeraka da, eta religiotasun tradizional monolitikoaren haustea. Hau dana gertatu zen 19. mendearen azken laurdenean. Herriaren imaginarioan foruzaletasun sentimentu bat gelditu zen. Gero protonazionalismo dituko dugun nazionalismoa oraindik esplizitoki esenien, baina hortxe gertu gezeudenian protonazionalismo hori, foruzalotasunatik protonazionalismora egon zen milakaera bat, hasiera batian kulturala izan zen eta jarraian politikoa. Eta pauso horiek eman ziren, hainbat arrazoiengatik, batzuk aipatu ditugu, herri mailan bi gerra galtzeak suposatu zuen krisia, herrietan, hiriburuak karlisten aurkakuak izan ziren eta. Gero, azkenengo gerra osteko estatuaren intransigentziak, honek Euskadin zituen aliatu guztia galtzea eragin ziona. Arrakastarik izan ez zuten hainbat alderdi politiko ero talde politiko fuerista sortu ziren, Asociación Euskara de Navarra, 1877 Nafarroan, Bizkaixan bi urte beranduago foruzalde moderatuagoak, Euskal Herriakoak, honek sortuak ziren, eta baita daukagu, karlismoa naiz eta karlismoak nahi izan zuen antolatzia, alternatiba politiko bezala, baina ez zuen lortu arrakastarik. Eta testu inguru historiko horretan, Sabino Aranak proiektu politiko berri bat proposatu zuen, Euskal Nazionalismoa, abertzaletasuna. Abertzaletasunak nazio eraikuntza prozesu bat hasi zuen, eta nola nazio eraikuntza horrek simbolo batzuk behar zituen, horrek sortu askoan ziren. Izena, Euskadi izena berrixa da, bandera, armarria, mapa, ereserkia, erominoa, zeuden proiektu nazional berri hortarako eta sortuak sortzen jun ziren poliki-poliki. Poliki-poliki ez, nahiko abiadura ondizan, baina ez utzetik, zeuden aurrekariak, eta aurrekari horrek ikusiko ditugu. Bizkat, sakontasunean azalduko ditugu armarriarena, zazpiak baten armarriaren aurrekariak, eta ikurgina, ero Euskadiko banderaren aurrekariak ere, esatik ez da gaur ezagutzen duguna proposamen bakarra, historian egon dira beste batzuk, eta horrek ere ezagutuko ditugu. Eta ikusiko dugu, nola txertatzen diren historia horretan bergarako ikurgina. Eta 1905 zuri-beltzeko argazki horretan oinarrituta berregin egin dugu ikurgina, ikurgin antzerako tamainako eta antzerako letrekin eta izarrekin eta koloriak logika erabiliz, logika ero sentido komun esaten duguna, berriro ikurgina egin dugu eta zabalduko dugu egun horretan, hitzaldian zehar, bere kolore guztiekin ikusteko danok. Bergarako banderaren berriz desberdina da. Badaukagu, aspalditxik dirudienez, baina bertan agertzen diren figurak edo elementuak ez dira gehiago ezagutzen eta ulertzen. Eta nahasmenenako figurak ere badauzka. Horrek guztien jatorria azalduko dugu, eta banan-banan ikusi askungo gara, eta ezagutu eta ulertzen ditugun.
Eta bukaeran egingo dugu hausnarketa txiki bat, ez dakit zerbait entzulei, bai, hitzaldiaren entzulei, ero ikuslei, zer eragingo dien bi hauek, Bergarako Ikurrinak eta Bergarako Banderak, ez dakit nolabait banderak talde bat, ero talde horien ideiak, ero nahiak, edo asmoak irudikatzen ditu. Eta, bueno, bata Bergarako Ikurrina izena eman dioguna, 1905-koa, bueno, historian ez du izan inungo bilakaerarik, bueno, anekdota kurioso bat bezala besterik ez da gelditzu, baina Bergarako bandera hor daukagu, eta, bueno, agian buelta bat emateko aukere izango da. Buelta bat ematea, nahi dut esan, bueno, jendeak datozenak entzuten dutenian, ulertzen dutenian Bergarako banderak zeren gainean erekita dagon, hausnarketatxo bat egitea proposatu dezakegu, ia nahi dugun bandera honekin jarraitzu, ala ez. Eskerrik asko.